Kaixo, egun hon. Eskerrik asko denoi. Bueno, 1000 urte atzera egin behar dugu. Asko kostat zaigu, hortaz pentsatzea, baina. Eta bada agiri bat, Iruñan sinatutakoa. Eta bertan, hemengo tenente lurren zaindari zienak, Gai Landerea eta Gartzia Zenarizek, doaitzan eman zuten, hemen izango zen monastegi bat. Olazabal izeneko monastegia. Nora eta Pirinioetako San Juan de la Peña monastegira. Horrek bere garrantzia izan du, izan ere, lehenengo aldiz, Ipuzkoa hitza agertu zen. Eta aurtengo ospakizun asko horren ingurun aidea egiten, edo aidea egiten Gipuzkoan zehar. Baina ez Ipuzkoa bakarrik. Nebintzat harrigarria egite zain, Olazabal bea 1000 urte ondoren mantendu eginda, izen hori. Eta Olazabal bakarrik ez. Hor goraxeago dago Zuaz Nabar, inguru horrek izen hori izango zuen baita ere. Edo Hartzagudun, guk Hartzagun bezala zautzen duguna, eta baita ere Otsabio mendia izen bera eutxi diona. Bueno, hasingo geha. Hemen, saiatuko geha eskaintzen, sinatze gune hori. Beraz, oain gaude, edo pentsatu behar dugu, gaudela, Iruñan, Iruñako erresumaren barrun, lurralde guzti hau izango zen, orain 1000 urte Iruñako erresumako gune, edo jabetza, eta bertan sinatuko dute agiri bere. Ipuzkoa, etzan oraingo Gipuzkoa izango, baina behintzat inguruko lurralde hauek hartzen zituen, eta hor azalduko da agiri horretan. Gero ondoren, hemengo saioa bukatutakoan, pitin bat gorantz egin eta lehen Kaolineko gune minak ziren hortara horbilduko geha. Gero, ez dugu hitz egingo eta zuzenen agituko geha. Ea osatzen zaizuen, mila esker.
Egunon Urra, nire iztiba hau deiala. Egunon, Antxo erregea. Eta gaur? Gaur zer dugu? Gipuzkoatik etorri dira. Gipuzkoako tenenteak. García Zenariz eta Domina Gaila. Beraien arimen erremediorako doaintza bat egitera. Ongida, ez aiezu sartzeko azten. Egunon, Iruñako erresuma hain zintzo zaintzen duen Antxo erregea. Bide luze eta bihurri indeu! Ni, Gailanderea, jaiotzen ikusi nindun Gipuzkoa lurraldetik Iruñaren. Ongi da, Gailanderea. Arraskonten nauzue, nire aurrean izatean. Nire begie, dirdir eginen dute. Gipuzkoako lur zabalen, tenenten aurrean. Gurea baino ez da horea, jauna. Baina, erraidazue, ea egia den nire idazkari Gomez Durrak diona. Alegia, zuen lur aberatsetatik aukeratutako zenbait doaitzan utziko dituzuela. Hori horrela da, zein gaitze unkitu zaituzte. Pro remedio anime nostre, Antxo erregorena. Gure harimaren errebiderako, jauna. Tradimus istus in atrio Santorum Salvatoris, Olazabal uozitatu. Olazabal izeneko lurretan da hau Salvatore monasterioa eta bere lurrek emana ditu doaitzan, jauna. Beinako Joanes monasterioa, trompatzen ez banaiz. Alaxe da, jauna. Gu bizigan bitartean. Indako sarraski odontxu guztik garbi daitezen, hilta gero. En misericordia Christi concedente, uobiscum fruirrena celorum. Ea ba, nire harima ere, miserikordi hortan sartzen den. Baina, haindatza da Gipuzkoako lurra beratxe zaindan izatea? Jesus, bazeretik, jauna. Itxasoak urrutiko erasotzaiek zipristintzen dizkigu noiz nahi. Lapurrak, beti lapurrak. Nere senarrak esan eduna da aztea. Gure bidek ez diela batela saiek. Bide lapurrek eozein arkaitzen atzen ezkutatzeiela. Eta bertatik pasatzeien Laura Gixumek kolpatu eta sastatu. Laborariak beldurra. Gure etxe bitzei su emateko gai die. Eta bertan dauden Laura eta Laurari dena erre. Ongita Gaila. Urra, nondan irizkire bagoa, urra. Hemen naiz, dona. Eta lekukoak, honelako agiriak tajuz sinatu behar dira. Ez dituta antzi, ez horixe. Hemen dira, arrozoideko Santxo, Fortunio Gomez, eta Nunuso Narriateiz. Ongi da urra, Gailanderea eta García Zenariz tenentea ere, dokumentuak agiria sinatzeko irrikaz dira. Argi eta ozen letiu, Iruñeko arresitatik kanpo jakin dezaten. Eta zuek, lekukoak, bezala zatoztenok, gure hizkuntza ederrean erran. Gure lana argia izanen da, jauna. Sub nomine Sancti Trinitatis. Irutasun santuaren izenean. Ego cuidem García Zenariz et Domina Gaila. Ni García Zenariz eta Gaila Anderea. Pro remedio anime nostre. Gure harimak ez zeukek erremediorik. Nunuso! Gure harimen erremediorako. Abai, hori bere erra nahi nuen.
Tradimus Deo donante ad monasterius Sancti Ioannis Baptiste de Pina. Peñako Joanes monasterioari doantzan ematen diogu. Iliud monasterium quod dicitur Olazabal, cum hereditate sua, Olazabal izeneko monasterioa, bere lursailegi. desestilite superiore Gaharraga, Gaharragatik hasi, Orer, Urte, Aluitz, Urre, Laskuren, oiek denak, Zude Arzagudun, Uske Berasilia, Hartzagudun azpitik, Berasibiera jo. Infinen Manzaneto de Signor García Azenari, Azenari jaunaren sagastiraino. Alalarre, Ezizaraicum Arrandari Manzaneto, Aralarren, arrainugari, sagastietan. nola? Sagastietan nola izanen ditu parraiak? Aralarre, Ezizarai, Arrandari Sagastiarekin. Bai, jauna, horixe bera. Egon adi argi, tripota. Bai, jauna. De Ugarte Zuaznabar, un Osabio de Medio Manzaneto. Ugarte, Zuaz Nabar, Otxabioko sagasti erdiarekin. Postobitum meum pro intercisione vuestra, Nere eriotzaren ondoren, zuen bitartez. y que lui asorde nostrum facinorum et misericordia Christi concedete vobiscum frui regna cerorum. Gure sarraskien ondorioa garbitu eta datorrela Kristo gurekin afaltzera. Nola? Nola esan du? Zer nahi dupa, hain luz erraten badia. Gurekin afaltzera, Hain luz erraten badia, naztu jen hau. Kristoren errukiz, zeruko erresumaz goza dezaten. Abai, jauna, horixe bera. Iruñako arresiak babes gaitza da. Amaitu duzu behingoz? Bai, jauna, sinatzea besterik ez da behar. Ongi da, Urra, ongi da. Beraz, adozarete Gailanderea eta Garzia Zenaristen endea? Guztiz ados, jauna. Ni, bai. Urra, uztaiezadak agiria. Baita duma ere. Gaila? Lekukoak. Urra, mesedez.
Urra, eta zergatik ez duk idazten gure eguneroko hizkuntzan. Hurrengo agiria hola ikusi nahi diak. Saiatuko naiz, jauna. Urra demonioa, bai erranen duk, baina gero ez duk deus eginen. Otxanda, Aimar, nire zaldun leial eta bizkorra, zatozte. Bidai luze, eta arriskuz beteri aginduko dizuet. Bihotxoteko hau errega. Eta beteko dugu bere agindua, zintzo. Mendi garaietara, eraman behar duzue agiri hau. Peñako Joanes monasterioa. Arratz bide arriskutsua eta malkartsua izanen da amaiera. Ez kezkatu jona, nire zaldia, Iruñako indartsuena da, begiak itxita egingo duke bidea. Eta nire zaldiak, gau ez hobeto ikusten du egunez baina. Ezarete bakarri joanen ala ere. Erlea, zaldun trebea da, eta Mikelot ere eramatzazu zuekin. Horrela, egun batzu barru Iruñan izanen zarete berriz. Hala izanen da, zaude zu. Zure naia, zintzo beteko dugu, beti bezala. Ongi errana, zoazte bertzen bila. Gaila, zoazte zuek ere, eta zaindu, Gipuzkoako lurra. Bai, guri ere iriztegu urteko garaien. Eta eskerrak berriz, gure doaintza onartzeagatik. Egon, nun uso, ekarritzak zahar batzuk eta ardikasna ogiarekin. Bide luzea ditek hauek ere. Bai jauna, oraintxe, banoa. Urra! Urra! Gozetu nauni? Zerbait izanen duk biltegian guretzat. Guazen denok ba. Eman, ez du itxara. Ez da gizu moten dut. Naren piskatu bate hori. Gaur. Beno, hain 1000 urte bizitza oso gogorra izango zen. Gauza gutxi, jateko ere, eta urritasune ugari, gozea nagusi. Eta horrek ze bideratzen gainea bideetan, edo garrantzizko zien bideetan, lapurrak izatea, oda, bide lapurrak. Eta laguntzari baldin bazan, gaitz erdi. Ea ze gertatzen da hemen. Vamos, da kartatetxera, egozita goxolar nera geroxo. Auria, babak lortu alditun trukean? Bai, Bioti, egun batzetatako torda zertatu behar guretzean. Ongi etorria badun etxeratzean.
Zer gotxoa bagak eitzan egosita. Eta trukean zerbait eman berko nan bat trukean ba? Bio galdu itinat. Baina batek ezin arrezi jartzen da bestearen zarzi amarra duen. Eltzera joango ditun horiek ere berazire zela huria. Ba, nire oiarra zintzetan angilez bada. Hori ere, eltzera? Noski, ez dia trukan alferri saskikada eman. Eta nono saskia? Saski eta guzti eman behar izan dina eta arrautzak. Saskieta guzti nahikoa badu. Eta imunia asko txikalatu. Itxuraz bai baina oso pozun gatorren. Aska zan munia, ireitzen zain gauden. Ba, gure gailanderea hola zabal monasteko eta inguruko luze zabal ardura izatez gaiz eskuzola dela ere erakutsi dit. Bai. Artzain lanetarako eskaintza genizuz nabaren guran etxelatzu eta baita maiarra ardi. Zorianeko munia, txintza babilezungo zerik izango. Gailandere oso bioteneko handen du, behar zailetan lan egiten duten atletala horiek. Estimaten dute behintzat. Eta garen isilexen eta torrezalak azitzen. Gure etxean, ez dukarrelak hori, bi gaztaren truke. Pentsa nola lagundu ezaken tresnare pasoko lanetan. Ne, aizkora zorrotza. Urria duena goiozen esuterako. Egurrezko karreto erraztu, txerre arkomea zatitzeko. Geldi hori gutxu! Geldi! Ez buruti pasai ez egitarik! Gure bidea da hau! Bidearen inga, ez zuena bakarrik! Ixo, etxeritzen egazu behintzat! Zer da kanzak horretan ea, zabaldu? Baba, lortu ditinat gure etxeko goza italiko diten egun batetarako. Beste zerbait jamarko duzu, ezako, ne bizkarrera pasako data. Nafarroko erresumak ez din onelako legerik onartzen. Hago isilik, azkazurra pizatuko inat bestela. Eta hori, ekartzan, oio sistrin hori. Zistrin alda eta lareken nahi didan. Lumatu eta elzerazian gaur bertan. Ez jazadaken du gure oiotegian beharazko diagu. Gehi estimatuko diten gure tripak ire oiotegia baino. Eta, zer eramazu bizkarren atzean? Ezkerrezkoa berta eraman da. Zer ez dukete zer. Ez ez? Azalezko hori! Bai. Nirea duk, bi gaztaran behar izan ditut trukean, eta nirea duk. Horen gurea duk. Larrituko du bidean agertzen den edozein. Garrataren ordez, aizkola ez azaltzen bagara. Ez duzu lotxik. Gailanderak bareki ez zieten zigorrik gabe geratuko, ez hoxe! Gailanderak ez du gure berri, eta ez dik izango. Zuek ere ez dioz ezer esan bota. Xile. Laborari xume kapal batzu esterik ez gara eta daukagun apurrorik endagin eguzue. Dena ez oraindik, eta zer daukatik jantzaren azpian eskutatuta? Ez eskutxik noan etxera. Eskutxik ez dina sinisten, zerbait izango duen. Ez du la trukerik egin. Orduan, zer egiten zenuen bide arriskutsu honetatik barrena? Laguntzera lagun hau eri bide erakustera. Kendu jantzi horiek beraz, ezerra eman gabe ezin ez geratu, bide lapurtraren legea duen. Nola, nire jantzea ire eman eta nire lotxa gutzu behar nau, ez dinatun lehakorik egin. Kentzeko esan dinat, azkazurra pizatuko inat bestela. Urdeztikinek ez aldetu lotxa zauten. Lapurre! Antxo erregean izenen, zertan zabiltzete? Laborari zintzok eta naparxumek babesteko agindua dugu. Lapur ergelak, utzi lurrean ostu zen guztia derrepente. Hemendik. Baina, lortzen zaituztegu. Mikelot, nauzue? Antxo hirugarrena napar erregaren zaindaria. Eta ni erlea, gure erregaren agindu Zipuskako lurrak zaintzen dituena. Zorioneko guzuen espateak iesian jarri dituz hain arrazidenaz. Hauxe da gure lana. Gailanderean ira, ote jakinen du hemen gertatutakoa. Neurriak hartzeko eranen diot. Gailandere bihotzeneko eta eskertzen dakin emakumea gau. Sarituko zaituzte ondo merezioz eta... Ez dugu sari beharrik. Napar erresumako hartzain eta laborariak izuturik dabiltza bide lapur maltzur eta alper hoiengatik. Hori ez gezurra, ez. Egi biri, baizik.
Eta gure betebeharra da herritar xume eta palak babestea. Lasaigarria da guretzat. Parean topatzen baditugu, izutzeko eginkizuna dugu. Eta aurre egiten badigute, atxilotzeko agindu dugu. Zen bezi arritzkoan jarriko duzu gure alde? Bizitza bakarra da, eta nire ezpata zorrotzak ez du erukirik izanen. Antxe erregeak paka nahi du lurralde osoan. Goazen, bidea guzta segurua lagunduko izago etxeatu bitarten. Zorri. Ode. Bertan, nahiko komeria ez, baratzetik sortzen ziren baratzi apur batzuk emanez eta beste argi batzuk ematen zutenetik motorduk eginez, eta zera eta kanpotik gaina erasoz pasan behar. Kanpotik zetozen oso zailek. Eta hori zan, hemengo bizitza gogorra. Kostako zatitxo bat irudikatuko duen. Gaur orkaizeta ontzen diguteko, ni antologatzea dartzeko den, ni herrikan urozan sartu amorraia garabatzeko den, ni batza lurre prestatzeko, Ni, hauntzek ezteko, ni, gaztak iteko den, ni, eta ganbaran dauden gazta guzti, zaintzeko den, hoi da ni. Hala den, eta jateko beno. A ber. Ni maier, gaztak, oso boltzutik ditu gainera. Bueno, zintzen horreite. Bai. Horre.
gertatu dela indutamen. Traketa bai, erorri ezkeiko traketa? Zer gertatu behar dita? Nasa beharrik ez gaitu, gai landerearen babesean? Bota gehiago nahi, dia amets horren aritiken. Borroka ikusi ditut, antziak eta ilusa. Egon, adixili motel, kiatzen nahi dauka? Zulek ezinak eta borrokoa, erutuzka eta malkoa. Ixo! Ez diuta honakon beharrik. Jendea roka eta gure jendea, patak eta gizia, katartean gu, ies egin ezin. Gu ere bai, tira iunai, ganik ez egitatik egun osoak gauza aiz ezaten. Ia itor, amildegian bera ikusia. Saltzen guztiko. Eske da hartuta. Eske... Bale hoxe inutzen. Horrexo hartzen. Zer ditugu? Arerioak? Bai, esetan nahiko krudelak. Nunde zunei? Iztera zerkatu dit besti batek, odon asko bota dut. Aurki konortea galduko dut. Beziak eta iztera ez dutu bilogu, odol hori etetearen. Oso ondo da, lasai, amaia zenda gine garabango deu, haren duten duk ez du txikiten da, Markura batera deritot, Orkatila pukta du. Munduan ere, ondo gata. Nire guztiak, noakera zertzen ditu da. Amildegan dira, ondo izan bazati. Nola dukizia gazte? Mikel lot izena, eta ez oso izena. Zalun daukak min? Min? Hili nahi, eta ez egin. Sardo ibaldau ez hemen. Marreka sarro ez dara berigezi honek. Ai, joan ez egin gozio. Sarro eta sardo, oina eskerdi bat egin. Jufi, orantxo erregea. Ela aldatu errezia. Bai, morte. Nire guztia, itxikune duzu. Daukatuta min, jana zala. Ura ordea. Zeruan? Hau alda zerua. Baina zendaia lokartu dugu, akertik eta Oidek, baina puxa, oide goena. Hostia, da gelarrea. Zematu elezabalera. Nirrai, bala dikorika gara bideira. Aintzako zuzamaia zeta megana. Amaiak izan gauza egon Zazpiarren eunak zaharrabitzen, negarri nahikoa da esan du, Ba, oen dizgatxin hasi zaharbilketan da eune luzea dun. Egun eruzea eta zagazteak zabalan. Zabala akarik ez, abariak ero bai, zornareko zaharra biltzeko ezkagola. Bai, ozeako que bai, horrek urtete zari asko zaharra hartuta eta hori ikuskor batekin.
Bai, eta lokatzetan sartuta ibili behar ez badegu, gaitzerdik. Iaz bezala, asto gaixoa lokatzetan sartuta, ezin atea. Asto bakarrik ez egatxoti bertxe gelitu nintzen geho belanten netaino sartuta. Azona, dena esan berrik etze hone, Aizue, lanean osten zoara ez dugu bukatu. Arrazoi du bai, hasi gaitezen. Iusoa, ze katrama jokarrien zaztia. Hau, nero honek asmatutagoa, sagarrak errezago biltzeko. Errezago biltzeko, hola. Ba, makina honi ziri hau zeharka jarri zuen. Ziri honekin sagarra zulatu, jaso, eta makilakin zaztian jota bertan bota. Zik asmatuko estoen tresnik etzeo. Norbaitek ibili beharko din burua zerbaitetarako. Bai, baino, eakustan zazti. Hori, gero zinu zertarako aio. Ikusi eta ikasi, kiski, ja. Kiski, ja. Kiski, ja. Izena da errexaukan, kiskia? Bai, aizan, ez zitzaidan bururatu, baina gustatzen zaidan kiskia. Polizia du, izena kiskia bai hoxe. Iusoa, nahi holako bat. Holako hartxot. Erorrek egiko du motel. Errexa duketa. Errexa eta erosoa gainera. Baina goia nahi. Ez que nahi trajetzatea. Hau, mara. Ixilik peitzat ez diatingo. Una horra aurrean, zaharra azkintzera. Tingo batzuko ondoren. Bueno, gozen azona, hartu zazkia. Ai, anezkerra eta altzarri gungo hain. Ba, una, bagan ugari. Bai, baina baten bat azkibilien gaur gauen. Zakupara aldizut bete izken. Hori du nerazena, hartu eta eraman eta erastori bai. Usteriak badakidala nola joan diran gure zagarrak, baina bazpare isilik egongo naz ez dituk oso seguruak eta. Bueno, hazin barko dugu, eta? Bai. Eta... Uste dauzala, lanetan egin baina zesa dago zaten. Bai, oso zahar dago xoatatzen zaio. Eta honekin, saio honekin, 5. kupela behitza beteko, Bai, eta Otxabiokokin da zuaz nabarrekokin, 8 baiet. Gehiago ne, zuazareko zaharrak asko da, Bai, baina han ere falta dituk. Zer, xoxo? Xoxoak, bai, mokoaren orde sudur galantakoak. Urbe zikinoi. Bai, hor hartzadun gain hortan ere badun, sagazkiotarako gune oso polit bat. Ez ezan lan gehiago jarri nahiko badina. Ba, esan hartzuak gaila andereari, uste diat gustatuko zaiola, Bai, ondo irudituko zaio. Horrek ezin ez ezkrik esango. Hoxe. Zugea daula! Baina, latzaik ordea, obesteinokoa bai? Hola? Leitzan da ibestainoko izango, askotan tapatu izkia. Bai, ez ba, atxonan bastea baino, lodigoa. Izan duan, zirau ziztreinen bat. Ez ba, hortxe daula ba. Bai, seguru. Bakinik zein den ire sugea, bakar badea, ikeste bakarri lanikin nahi. Eta arrazoi din gainera. Arrazoi du hartxot. Venga, gozen, iku nahi zagarra eskintzera eta gu atxetik jungo gaitu. Zantzikiak hartu. Bai, bazpare, berriz azaltzen mare. Zubea, zubea. Bai, eta hola zago monastikoa baino zago. Entzazte isilik, eren zubek. Bueno, lamitegi. Gune honi, aspaldidanik, lamitegi deitzen zaio. Eta zubi bat ere bazan, leno, lamizubi, urak eramantzuna. Eta hau, gune garrantzitsu bezala jarri nahi izan du deu, jakintxuen gune, esperimentuk eta egiteko gune, bilkuretako, txoko polit bezala. Garai hartakoa.
eta hori azalduko dute hauek. Azkeneko saio izango da, hemen bukatuko da, eta ondoren 11etako txiki bat. Mila esker denoi eta beste bat arte. Hauxe, tokiarra gurea. Bai? Inorrek ez gaitu molestatuko eta inorri ez diogu kalte ekingo. Hoxe. Eguzki lotxati, gaur behintzat. Eguzki lotxati, odeien menpe, hain gertu, hain urruti. Eguzki lotxati. Berotu itzan, gure lurrak, berotu itzan. Barazki apurrak, goze baitira, zahar eta aurrak. Madarikatuak. Begi gaiztoz jotzen dituzte aur jaio berriak. Eta horren ondorioz, beranduko hasiko dira hizketan. Edo asto baten ostiko bat jasoko dute. Edo gaixotuko dira, sukar izugarriarekin. Nunile, bedenkatu ahi. Arriei bizitzan manteko gauza izerina. Aurrak biziri mantentzeko doaina. Arriak biziri zeuden hande, biziri. Biziri? Nik ez dinat bat bera ere larrean ikusten. Larrean ez, baina eguzki azpian zain bai. Nik marrazke honi eutxikon zianaz. Eguzkiaren indarra jaso eta begi gaiztoz jotako aurrei babesteko gai ditun. Harri hau ere bai, hau ere, eta beste hau ere bai. Noski, belar hauek zauriak sendatzen dituzten bezala, ukendu hauek ubelduak eta beste hauek azaleko gaitza. Baina, eta tristura sendatzeko belarri balda? Bai, lamitegi, ez du nolako ikpenak akabatzeko. Hoxe. Arrazoi den, bai, arrazoi den. Egunon. Ni egi esan, bizi berritxota juten hau netxea. Hoxe. Abexe den. Bai, batez errekan sartuta tarte bat iten baden. Bai, baina gaur etzan hortako bide. Hori beti egin barraz egon. Ola zabalko lamia gatxun. Bai hoxe. Ara. Amuna! Egunon. Eta jakintxoak. Egunon. Zer zao? Ondo. Ator, gure ingonura. Zer moduz ire haurtxoa? Orain ondo, gaur 8, baina nahiko lan. Eskerrak, Amaia lan emaginari, bere esker. Gauden bizirik einauteta diok. Tira, Amuna, lan bikaina egin nuan lehengoan. Ia izi benetako lamia usarta. Sendatzeko premia daukizue? Ni baditut hitz magikoak. Nota. Pertzetik pertzera. Gaiz guztiak ertzera. Pritz eta pritz, sendatzeko bitz. Tira, Asona, gaur etorri naun, ume begiz gaizto bestera. Munile horretan jaioai. Bai, noski. Segi. A ver, eakutsi. Enauten arpegi txiki politoi. Politxe hone. Bai, erraken. Oso. Jarriai hemen harri indartxu hontan eserita, eta jarri bihotza parean. Hola, horrela. Dotore, txintzen pixka bat. Jarri ez oiozu, harri hau, biribilau, einaute ikopetean. Ondo zeon. Bai, eta egon tarte batean, geldi.
Geldi. Harri hau ez den galdu behar, horrekin eman behar den. Eta gauero, bion tartean jarri, oean. Sorginkeri guztik usatuko iskin. Zorionekoak gu. Udaberrian, gerezi hoberenak, gordeko dizkinat. Nola esan den gehizi? Gehizi, udaberri. Gerezi ondo galditxun? Ekarritzan batzuk honea lamite iren eska, ha? Oixe, ni margotuko dikinat. Margotu? Baizera, denbora emango din. Gerezi zizi. Goxo jan eta musu gorria, zi? Bueno, erne bizi, zoriontsuak izan, jakintsuak, lamiak jakintsuak. Aio, ondo segi. Hauxe, bai ezin. Gora antxo erregea. Gora! Baina astu bietore aldo. Hoxe bakarez Ara, hau zein jau? Ara, zaitu gukendu zen nahi dituena. Alaxe da, bai? Lagun bat gezi batez aurretu dute. Ola zabalen dago. Eta non du zauria? Izterrean. Zaina. Venga, Lorea. Izterrean, erlea da, zainari lehia da. Utzian pentsatzen, hemengo bukatutakoan hor naiz bitartean, ondo garbitu zauria eta jarrizkiozu belarra hauek gainean. Eta emantzazu kendu hau ez gaiztotzeko. Ados? Zuk eran emezela ginen dugu. Oso ondo, gero nahi izan. Aker pixa! Oin zein gina. Aker pixa! Aso! Aker pixa! Gara isili, Mikelot. Buruak estan da inguziak eta esi egimen. Zer nu? Zuen baimenez, badakit hau lamien txokoa dela, baina balda ozukurik izan hau isilduko dunik. Ola zabalen sartzen ez dut gutxi biregatik. Buruan golpe latza du. Aker pixa, hoi dala honena! Ikarri, aker pixa! Zeko ino. Badizkiat, frito goxo batzuk. Bai, goxo gaina. Hauek jaten badituk. Seitxun sendatuko aiz. Goxo ditu jateko, Hartu, ritzak gehiore, ritzak. Gerezi bat. Ene, ba. Hau pakea. Eta bihar goizeak tegin indulo? Bai, ala uste diat. Eta esnatzen badare, ez teki zertaz batuko. Lasai. Lami baimenarekin. Mikelotek sagardo pixka hartzola zentzuzpitzak esateko eta zera ekarri egin du. Karri. Bai, bota. Karri, bota. Oire lamite gineate deuta. Barrua. Mikelo, lotan lamiterten guk. Gukean ningo de, bai. Venga. Honi. Joder. Venga. Epa! Jarra, ina, Ai, xamarratu loperan. Ai. Tira ba! Goazen gu hemendik. Iruñako erresumako lamitegetan agitz bihurria duk, gizonak bertan sartzea. Gu ere bai, denok lokartu baino lehen. Ja, gotik. Vamos a ver. Epa! Ai, gailanderea. Baina, altxa zateazte! Niz duek bestelako lamioan nahi. Benetan, ez gaituzu honera bidaliko. Lana, ez aldezeba nahiko hain. Hoi bai, sendabelarrak, ukenduak, lokartzeko fruituak eta aurrak babesteko harriak. Ta nire margolana zea maia. Eta sagardoa, eta sagardo bete pitxarra.
Nola, sagardoa! Bueno, goazean probatzea. Egon iztori nahi eta. Bota pixka. Hartzan. Osondo. Nazake. Papa. Venga, epa. Eharra, gainera. Eharra zeon, bai. Gaila, ausardi gehiagi ez bada, hoen eskineko nizuke, neguko hotzetatik babesteko. Ara, eskerrik asko. Iruñako biden hotz galanta jasatetun ere aurpegiko azalak. Eskutako ke bai. Earki, etorriko zaian. Eta Gaila anderea, zinezko egiten ez? Lo! Sako! Ez natzen izatetun nik lanak. Baditut belar batzuk. Beste batako igual. Bueno. Obe. Zein dugu. Bueno, eta beste sardu bizkat hartuko aldeu, nahi. Bai. Bota, ardo. Bai. Barrua. Vale. Papa, epa. Azkena, Barkai ez zu Gaila, baina joan egin barra dut la zabalera. Bai. Berral mokotu. Erlea zauritu dute eta zauria gaiztotu baino lehen antzan barra dut. Bai. Ulasai. Gure jasen goitu. Ta zer itzizten, beak imatea, xintzea deban sola saldi honekin. Osondo. Bai, ez den zehatxerra. Ta zein zauritu duela esan duzu? Erlea zainaria. Ta nola da? Oi, ez etorri da otxan da. Bai, gaitzi batez iztarre. Bai, eta Mikelot berriz, aminigeti behera. Nahiko lanak egordun. Bai, kolpelak hartu omen du buruan eta ez dut ajuzko ezer esaten. Asoma, ba omen du, erremedio hori. Bai, eta ze eman dion ba? Ba, frutu goxo hauek, dira ze goxo dien. Nahi olako zeo zeman nahien hiliko itzen alena. Oixe. Gozain emendiken. Ahora, gure aktore politiko. Bai. Aktore guztik, mesedez. Aktore guztik. Bai, mesedez. Parteide guztik. Ez dakik nuk jarriko gehan, baina bilatzen, oberan, beti bezala. Ume txiki gaurren jarri, men aurren. Venga, segi aurre xego, igual aldapan, segi berago. Eta zu baita. Bakizu. Chicos, arriba, ¿no? A ver, Gazteka kortuta. A ver, unea, Bien. Hiru, lau, 6, 7, 8, 9, 10. Acá llego. Eso va.